Bueno, Euskal Herria Bilduren izenean adierazi nahi dugu, orain dela hilabete batzuk azaldu ziren 34 orrietan atezaten aldeko apostu eginiko alkateak, apostuarekin berriro irmo goazela laguntzera edo aurrera pausoak ematea, eta orduan esaten genuen bezala, gure helburuak dira gehienen biziklatzen den helburuetara ailatzea, 170, 180 gure helburua. Gure ustez, Euskal Herria Bilduren ustez, sistemarik eraginkorrena atezatekoa da, orain artean erakutsi dan bezala, baina horrek ez du esan nahi beste sistema bat edo beste agente batzuen partetikan beste sistema planteatzen dutenean helburu horietara ailatzen direnak, ez dugula beraiekin adostasunera ailatzeko. Importantea dira helburuak, ez da importanteena sistema. Eta bide horretan pozez hartzen dugu, bai PNV eta bai PSOEren birziklatze tasa horietara etortzeko intentzioa, eta dei egiten diogu ailatzeko adostasuneta herrietan, guk agintzen dugun herrietan, baina baita ere beiek agintzen duten herrietan helburu horietara ailatzeko bidean elkarrekin joateko. Esku emanda joateko helburu horietara. Bai agintzen duten tokitan, Hondarribi, Elgoibar, Irun, Eibar, Zumarragan, herri horietan ere helburu horietara heldu gaitezke, eta gu anean gogea beiekin bide hori egiteko.